Mesedez, jarraitu behar dugu. Beno, lehen ikusi dugu zer den konplexutasuna, nola funtzionatzen duten gaur egun zaurgarritasun egoeran dauden pertsonen gizarteratze prozesuek. Orain, konplexutasun hori lantzeko jardunbide egokien adibide bat ezagutuko dugu. Inklusioko ibilbide mistoak, hain zuzen ere. Los llamados itinerarios Eta hitz egingo dugu ibilbide mistoei buruz. Inklusiorako ibilbide mistoen esperimentatzeko prozesuari buruz. Lanbiden, 2 urtez egin dute Euskal Enplegu Zerbitzuan 2 urte pasatu dituzte esperimentazio prozesu batekin eta orain ebaluazioan daude, ondorioak ateratzen ari dira. Emaitzak, inpaktua, ikaskuntzak orain azalduko dizkigute. Tengo izlaria, Ugarte Telekomunikazio Ingenieritzan lizentziatua da. 2008 eta 2015 urtearen bitartean proiektuen arduraduna izan da lanbiden, Arrezke Erostik, prestazioen zerbitzuaren arduraduna da lanbiden bertan. Nahi duzunean, Álvaro? Mila esker, Eba. Bueno, como... Egunon... Gracias, Eba. Eskerrik asko, Eba. Eskerrik asko etortzeagatik. Jende pila bat gaude hemen, eta zuetako batzuek ezagutuko duzue, ni gaur nator ona gure pilotaje eta esperimentazio prozesua aurkeztera, lanbideko itinerario mistoen prozesua. 4 atal ditugu. Zer da? Aipatuko dut lehenbezi, zer da itinerario mistoa eta zer ez da? Oso labur, hitz egingo dut horretaz. Ikasketa nagusiak aipatuko ditut, eta faltatu izan zaiguna ere aipatuko dizuet emaitzak, zein dira emaitzak eta ebaluazioa, inpaktuaren ebaluazioa, esperimentazioetatik jaso duguna. Hasteko, bideo txiki bat jarriko dizuet, hemen azaltzen da guk landu dugun testuingurua. Oztopoak osasun fisikoarekin edo mentalarekin lotuta egon. Losos. Eta erantzukizun pertsonalekin, bizikidetza zailtasunekin, edo nahigabeko bakardadearekin. Eta gizartearen eta familiaren babesik gabe bizitzea ere oztopo garrantzitsua da. Etxe bizitzarekin edo garraioarekin lotutako oztopoak ere egon daitezke. Enplegurako oztopo asko daude, askotarikoak, eta denak elkarrekin lotuta daude pertsonen bizitzan. Ongizate estatuaren sistema publikoek enplegua, gizarte zerbitzuak, osasuna, etxe bizitza, hezkuntza eta diru-sarreren bermea oztopoiei erantzuteko erantzukizuna dute. Baina baliteke bakoitzak egiten duen lana bestearekin bat ez egotea edo kontraesankorra izatea. Bueno, como nos decía un poco el vídeo, ¿no? Bideoan ikusi dugu. Pertsonak eremu jakin batzuetan mugitzen dira, eta eskuhartze bereziak behar ditugu. Hasteko, ikusi behar dugu zer den itinerario edo ibilbide mixto bat. Hor, definizio batera iritsi gara. Aipatu egingo dizuet. Ikasketa prozesu baten emaitza, baita. Ibilbide mistoak definitu ditugu. Prozesu personalizatuak dira, sistema desberdinen artean, partekatuak, eta esan dudan bezala, gizarteratzeko eta laneratzeko ibilbide partekatuak, ongizateko estatuko sistemen profesional artean partekatutako laguntza prozesu personalizatuak dira. Prozesu horien helburua da, hainbat bizi esparruren arteko intersekziotik eratorretako bazterketa edo bazterketa arrisku errealitate espezifikoei aurre egitea, testuinguru jakinetan. Lehen, aipatu dugu intersekzionalitatea, lehengo mailan. Hor azken batean, 2 gako daude definizioan. Batetik, akonpainamendu partekatua. Ibilbide mistoek hori izan nahi dute, pertsonei laguntzeko eta akonpainamendua eskaintzeko prozesuak. Eta beste kontzeptu batera aipatu da aurreko mailan, intersekzioa eta intersekzionaltasuna. Hor, pertsonak ikusten dugu zer nolako eremutan mugitzen diren, eta beraz hor intersekzioa behar dugu. Melaniak aipatu dugu, Joanek ere bai, Mikel Angelek ere aipatu dugu, intersekzioak dira. Eremuen arteko intersekzioak. Hor, aditiboak izan ordez, biderkatzaileak ere izan daitezke. Eta gaina testuinguru jakin badute, testuinguru jakin batean
esklusio edo bazterkeria adibide edo arrisku faktore izan daitezke edo ez. Lehen aipatzen zuen Melaniak. Hor dugu adibidez, emakumea, generoa eta beste ardatz batean ezintasuna. Tira, hor, ingurune maskulinizatu batean izan daiteke bazterkeria faktore. Baina beste testuinguru batean, babesa baldin badago, testuinguru horretan, generoa eta ezintasuna ez dira izango bazterketarako arrazoi. Beraz, eremuen intersekzioak testuinguru oso jakinetan hartu behar dira. Eta asko gustatzen zaigu, hau ikustea, zer da landu behar duguna intersekzioak eta konplexutasunak. Metafora bat dugu gustuko, hartu diogu Lucas Platerori. Eta da Mikadoren jokoan ikusten duguna, denok ezagutuko duzue. Joku bat da, eta hor, kolore desberdinetako zotzak ditugu. Ez kentzerakoan ezin ditugu besteak bota. Beraz, metafora bat da. Jokalariak kasu honetan izango lirateke ongizate estatuko elementu edo alderdi desberdinak. Eta egitura goitibera bota ordez, elkarrekin lan egin behar dugu interbentzio izan dadin koordinatua. Zotzak zer dira? Eragozpenak, bizitzan aurkitu ditzaketenak pertsonek. Beraz hor, zer saiatu behar dugu egiten? Gure begiradatik, sistema desberdinetatik, une bakoitzean zehatu behar dugu zein jokalarik, zein profesionalek hartu behar duen zotz bakoitza, zein eremutan hartara esku hartze partekatu horrekin ez dadin egitura goitibera etorri. Iruditzen zait oso metafora grafikoa dela, eta oso ongi erakusten digula zer egin nahi dugun prozesu horietan. Ibilbide mistoen bitartez bultzatzen ditugun prozesuetan. Tira, prozesua 2 urtekoa da, ia 3 dira. Esperimentazioan aritu gara proiektu honetan. 2022ko urtarrilean hasi ginen, 2023ko ekain arte, hor marko teorikoa sortu genuen. 2023ko irailetik 2025ko martxoa bitartean hor konplexutasunak ikusten aritu ginen, akonpainamendu prozesuetako konplexutasunak, beraz hor 6 hilabete erantzi genion fase horri 2025ko martxora arte, eta hor elkarrekiko ikasketa saioen bitartez ondorioak ateraz joan gara, eta gainera lan egiteko moduak modulatuz joan gara. Eta orain, martxotik ekaina bitartean 2025ean ebaluazio bat egiten ari gara. Inpaktua ebaluatzen eta zer nolako emaitzak eman dituen aztertzen. Orain, gaur, aurkeztuko dizkizuegu lehen aldiz emaitzak. Beraz, hau da, gure aurkezpen nagusia, gure azken urte hauetako lanaren emaitzak aurkeztuko dizkizuegu. Beraz, proiektuak, azkar kontatuko dizkizuet. Hauek dira gure proiektuak lurraldean, 1,2 milioi euro 14 proiektu, 18 hilabeteko iraupena prozesuetan, eta 349 pertsona hartatuak. 3. sektoreko 15 erakundek hartu dute parte, eta kasu askotan lider izan dira proiektu horietan, eta beraz 3. sektore sozialari garrantzia eman zaio, Euskadiko 3. sektore sozialaren legean ala jasotzen baita, eta beraz, ongizate estatuko parte gisa, parte hartu batetik enpleguak, hor parte hartzea bikoitza izan da, 2 figura izan dira, batetik sistema parte hartzaile gisa hartu parte, bultzatzaile eta koordinatzaile gisa proiektu guztien artean, zerbitzu sozialen euskal sistema, oinarrizko zerbitzu sozialak eta foru aldundietako 3 zerbitzu sozialek. Bestalde osasungintza, buru osasuneko alorra, eta bestalde zeharka behar bada hezkuntza ere bai, modu kontzertatu batean hartu parte. Eta pertsona parte hartzailei buruz hitz egiten hasi aurretik, tresna bati buruz aipatu hitz egin nahiko nizueke. 14/2002 legean aipatzen zen, zer nolako tresnak jarri behar ziren horrelako baliabideetan, eta hor aipatu dugu, jarri dugu ebai taldea, besteak beste, erabilgarri. Hor ikusten duguna da zein egoeratan dauden pertsonak eremu desberdinetan. Beraz, ikuspegi honek hainbat dimensio sartzen ditu, ez gara zentratzen bakarrik enpleguarekin lotura duten aferetan, baizik eta kontu pertsonal, profesional, sozialetan ere sartzen gara. Begira askoz zabalagoa da beraz. Eta beti
harremanetan jartzen dugu dena enpleguarekin, hau da. Kontuan hartzen ditugu hainbat eta hainbat eremu, adibidez, adin txikikoen edo pertsona mendekotasunen zaintza, autonomia sarea, legezko egoera, garraioa, era askotako egoerak parte pertsonalean eta beste eremu batzuk parte profesionalean ere, adibidez, helburu profesionalak, enplegua bilatzeko estrategiak, errendimendua, garapen profesionala, eta bar. Beraz, dimensio ugari sartzen dira hor, orain arte egiten zen horrekin alderatuta. Beraz, hemen, bi adar daude, ezkerrean eremu profesionalak, eskuinean eremu soziopersonalak daude. Beraz, hemen, aipagarria, zer da? Balioak sartzen dira lau intentsitate mailatan. Hau da, hor ikusten dugu zer izan daiteken oztopo bat enplegua lortzeko, edo zer izan daiteken muga bat, edo gaur egun behar bada gauza bat, ez da muga bat, baina kontuan izan behar dugu, bestela muga bihurtu liteke, eta zer den indargune bat, hor agertzen dugu. Beraz, hor hau dena beti dago bideratua eraginkor izan daitezen elementu hauek enplegua bilatzeko orduan. Kontua ez da zehaztea pertsona batek adibidez, adin txikikoak bere zaintzapean baldin baditu hori arazo den ala ez zehaztea, enplegua lortu dezan. Kontua da, adibidez, edo ikustea zer nolako babesarea duen. Horrez dugu ordezkatzen diagnostiko soziala inola ere, egiten duguna da balorazio bat, eremu horien balorazio bat, eremu soziopersonalen balorazioa, hartan honek eragina izan dezan enplegagarritasunean. Eta eremu horiek guztiak kontuan hartuta, saiatzen gara ikusten, eta hauxe da lehengo mailan ere aipatu den gauza bat, saiatzen gara perfilak ikusten eta testuinguruak zehazten ditugu. Beraz, ikusten ditugu bazterkeria egoeren realitate analogoak. Beraz, ezin dut orain gehiago zehaztu dokumentu honetan, esperimentazioaren emaitza gisa askoz xehetasun gehiago ematen ditugu dokumentuan, baina kasuistika zehatz batean zentratuko naiz. Laguntza edo babesik ez izatea da talde guztietan ikusten dugun zerbait. Eta horregatik, ibilbideak dira batez ere akonpainamendua eskaintzeko prozesuak pertsona horientzat. Hau da, babesa falta dute, eta hori da zerbait kasu guztietan ikusten duguna. Zerbait erabat zeharkakoa talde guztietan. Ikusten duzu, talde ezberdina dauzkagula hemen, bat eta bia hor, egoera administratiboa da erdigunea, beste kasu batzuetan arazoak materialagoak dira, diru sarrerak, etxe bizitza, eta horrela karakterizatzen ditugu pertsonak, taldekatu egiten ditugu. Gero, ikasketak egiteko. Azkar joango naiz. Baina, fijatu gara, prozesuaren fase desberdinetan hasierako balorazioa, diagnostikoa, planifikazioa, eskuhartzea, eta gero, jarraipena eta ebaluazioa. Eta hortik, atera zaizkigu, ikasketa nagusiak. Zeharkako ikasketa gisa, elementu garrantzitsu gisa, hauxe esango genuke. Funtzionatzeko modu honek ahalbidetu du paradigma aldaketa bat. Hau da, lan egiteko moduaren aldaketa bat. Eta lehen garbinek aipatu du, beharrezkoa da sistemak moldagarriagoak izatea, ez horren zurrunak likidoagoak izan daitezen. Sistema likidoi buruz hitz egin behar dugu. Ongizate sistemen arteko esiak eta oztopoak desegin daitezela eta bateratu daitezela lanak. Bestalde, metodologia berrie bat ere ikusten dugu. Hau da, esku hartzea lantzeko modu berri bat, askoz begirada zabalago batekin. Gure kasuan lanbiden adibidez, gauza profesionaletan bakarrik zentratzen baldin bagara, ez dugu ezer lortuko. Begirada zabalago batetik lan egin behar dugu, hor sartu behar dute eremu guzti horiek. Personen bizitzan dauden eremu guztiak sartu behar dira. Eta gure profesionalak ere berraztertu behar ditugu. Ongizate sistemako profesionalei ere begirada intersekzionala eman behar diegu, begirada zabala eman behar diegu, transmititu behar diegu. Bestalde, garrantzitsua da hor babes normatibo bat egon dadila, hau da, harreman profesional behar bada
informalak utzi eta harreman profesional horiek formalizatu behar ditugu. Babesa, egon dadila. Harreman horiek ez daitezela gertatu borondate hutsagatik edo tarteko diren eragileek nahi dutelako, baizik eta babes bat egon dadila harreman horiek modu formal batean gertatu daitezen. Eta azkenik, esku hartzeko akonpainamendurako denboraldi jakin batzuk izan beharko dira. Pilotu hauetan ikusi dugunez, ibilbideak luzeak dira, sostengua luzaro eman behar da, kasu askotan denbora luzez, ezin dugu mugatu prozesu laburretara, lehen aipatu den bezala, hasiera batean, aurre ikusi genuen urtebete esku hartzetarako, baina gero ikusi dugu 6 hilabete erantsi diogunean, 14 proiektutik 13 erabaki dutela jarraitzea, izan ere bizitza horiek ez dira eteten. Guk aldez aurretik jartzen ditugun iraupen horien arabera. Malgutasuna behar dugu akonpainamendua eskaintzeko. Eta gero, bestalde, ikasketa zehatzagoak ere baditugu eremu desberdinetan, adibidez. Sarbidea eta hautaketa, pertsona parte hartzaileen hasierako balorazioa, diagnostikoa, plangintzak, esku hartzeak, ez dakit hau dena zehaztu, gaizki noa denboraz, baina tira, printzipioz. Gauzak erraztu dituen gauza bat pilotuetan izan da, pertsonak zetozenean sistemetan hartatua izatetik, hor ja esku hartzea egin da. Harreman bat zegoen, ezagutza bat zegoen pertsona horren bizitzako eremuei buruz, beraz errazago asmatzen genuen, diagnostikoak egokiagoak ziren, eta esperimentazioan egindako aldaketei esker, praktika eta ikasketa hori esker, gauzak moldatu ahal izan dira. Eta ulertu dugu, 359 pertsona erabiltzaile horiek ez ditugu aldi berean hartatu. Batzuk atera dira, beste batzuk atera dira, beste batzuk sartu dira. Baina batez beste 8-12 parte hartzaile izan dituzte proiektuek, kasu batzuetan 30-40 iritsi dira. Baina egoera desberdina gertatu dira hor. Eta horri esker, malgutasun bat izan dugu pertsona horien sarrera eretarako. Balorazio eta diagnostikoari dagokionez, hasierako balorazioari buruz. Esperimentazio horretatik zer ateratzen dugu? Oro har, proiektu batean diagnostiko bateratu bat egin baldin bada, eta sistemen begirada ezberdina bildu baldin baditu, adibidez sistema baten aurretiazko diagnostiko bat egin baldin bada, horrek eraginkortasun gehiago izan du, gero plangintza egiterako orduan, esku hartzea diseinatzeko. Bestalde, tresnei dagokienez. Tresnen erabilera eginda gerora esku hartzearen ondoren. Eta hori da prozesu honen ondoren ikasi dugun zerbait. Badakizu zein zaila den erramintak sortzea, erraminta horiek partekatuak izan behar dira sistema desberdinen artean, baina beharrezkoa da erramintak ekonomizatzea. Behar bada erraminta gutxiago erabilita epe luzean, horrek azkartasuna emango digu esku hartzetarako, pertsonenkin lan egiteko. Azken batean egokiagoak izango dira begirada berri horretarako, esku hartzeko modu berri horietarako. Hori zailtasun gehigarri bat da, ados jarri behar dira sistema desberdinak, orain arte erabili ditugun sistemak eta erraminta berriak sortzen beti da konplexua, baina hori da, jakin dugun beste gauzetako bat. Pilotaje honetatik ikasi dugun beste zerbait. Plangintzari dagokionez eta esku hartzeari buruz. Zer frogatu dugu? Esku hartzen eraginkortasuna handitu da. Esku hartze hori hobea izango da sistemak aldi berean funtzionatzen badute, eta ez lehenbizi sistema batek funtzionatzen baldin badute gero besteak. Eraginkortasuna irabazten dugu esku hartzea bateratua denean. Eta bestalde, efikazia ere lortzen dugu, hobetzen dugu esku hartze horietan. Tira, esperimentazioak praktikara eramateko aukera eman digu, hau da, metodologiak eraman ditugu aurrera, adibidez, alor instrumentala, emozionala, erlazionala, ezitzailea eta abar kontuan hartu dituen beste belako metodologiak erabili ahal izan ditugu. Beste indargune handi bat, esperimentazio honetan? Lehen aipatzen zen aukera hori Garbiñek aipatzen zuena. Baliabideak malguak eta egokitzeko modukoak edo moldagarriak izan daitezela, beraz.
honek aukera eman digu dauden baliabideak modu moldagarri baten erabiltzeko, baliabide berriak identifikatu ahal izateko edo zer sortu beharko genuken ere identifikatzeko. Eta goazen orain gaurko aurkezpenera. Emaitzak. Ebaluazioaren emaitzak. Hau da, lehen aldia, emaitza kuantitatiboak aurkezten dituguna, baita bestelako emaitzak ere, esperimentazio honen emaitzak. Hemen ikusten duzuen, batez bestekoa. Gorriz, hemen kolore desberdina ditugu, gorriz dugu prozesuaren hastapena eta bukaeran. Gorriz dugu zer nolako oztopoak, mugak zeuden, laranjan, gero, zaindu beharrekoa horiz eta indarguneak berdez. Hemen, grafiko honetan zer ikusten dugu? Murriztu egin ditugula, 50%eraino iritsita, enplegura iristeko oztopoen kopurua oso efikazak izan gara oztopoak murrizterakoan. Behar bada ez horren beste mugak murrizterakoan, baina esia edo oztopoa izan ezten hori behar bada muga izatera pasatu da. Beraz, efikazak izan gara? Neurri batean, bai, egoera txar batetik, egoera hobeago batera pasatu gara, baina ez dugu era bat desagerrarazi muga hori, baina egoera hobetu dugu. Eta gainera, zaindu beharreko gauzak ere areagotu egin ditugu. Zergatik? Lehen muga bat edo oztopo bat zena, pasatzen da kontuan hartu beharreko zerbait izatera, eta gauza bera indarguneekin, horre areagotu egin dira. Efikazak ez izatea mugak desagerrarazten, ikusten duguna da horren emaitza gisa, oztopoak muga bihurtu direla, bai? Datu garrantzitsuak. Pertsonen 73%, beraz, 4/3, bere arazoak murriztu dela konturatu da. 4 pertsonatik 3. Iruditzen zait efikazak izatea dela hori. Hau lortzea. Pertsonen 75%ek ia bere egoera hobetzea enpleguari dagokionez iruditzen zait arrakasta bat dela eta balio handia duela. Eta pasatu gara 7,2ko batez bestetik, hau da, 7,2 oztopo edukitzetik 4,7ra jaitsi dugu. Eta beraz horrek argi esaten digu, arrakasta izan duela proiektu honek. Hemen zaudeten askok hartu duzu parte, eta oraindik egin gabea genuen emaitzen devoluzio hau, eta beraz hau da, aitorpen bat azken 3 urteotan lan egin duzuen denoi. Datu kuantitatiboak argi esaten dute. Honek funtzionatu egin du. Eta honi balioa eman behar zaio. Hemen ikusten ditugu eremu desberdinak. Hau konplexuagoa da ulertzeko. Saiatuko naiz hau laburtzen. Grisez duguna da prestakuntza esperientzia gaitasuna eta bilaketa, eta gero ditugu koloretan eremu soziopertsonalak. Beraz, hor ikusten ditugu nola zeuden banatuta mugak eta oztopoak eremuetan. Zer ikusten dugu lehen blokean? Oztopoetan oso efikazak izan gara, banan joango gara. Adibidez, gaitasuna, kapazidad. Hor, zer ikusten dugu nola murriztu ditugun oztopo profesionalak. Oso efektiboak gara, ez horren beste muga pertsonaletan. Hor ari gara esaten 22% ari garela jaisten pertsonaletan eta gehixeago profesionaletan, muga profesionaletan. Kasu zehatzetara joan da. Oztopo profesionaletan. Hor errendimenduan edo izan gara efikazia gutxikoenak. Zergatik? Ez dakigu, ez dugu arrazoi garbirik. Ez gaude erabat seguru, espekulatu ezakegu, baina errendimenduan benetan prozesuak oso luzeak dira. Pertsonen akreditazioa, lantzea, gaitzea, ez dira prozesu azkarrak, hilabeteak behar dira. Eta beraz hor efikazia gutxiago izan dugu eremu jakin horretan, beste eremu batzuekin konparatuta. Eta hoxe gertatzen zaigu, osasunean ere.
osasunerako denbora luzean behar da akonpainamendua, eta esku hartze prozesuan zehar sortzen den zerbait da gainera. Kasu askotan, onartu behar dugu, honekin batera bizi behar dugula. Ez dugula behar bada inoiz desagerraraziko esi hori. Ahal den gehiena murriztu beharko dugula, baina hor egongo dela, horrekin bizi beharko dugula, ezin dugula desagerrarazi. Beste eremu batzuk desagertu daitezke, muga doztopo gisa, baina osasuna, kasu batzuetan, ezingo dugu esku hartzen baten bitartez erabat desagerrarazi. Eta eremu pertsonalean. Hor, sentikorragoak gara bizi ingurune seguruen alorrean. Hemen aipatzen dugu alor materiala, baina hor sartzen dira diru-sarreren falta eta etxe bizitza. Hor, askoz eraginkorragoak gara diru-sarreren alorrean, Miguel Angelek esaten zigun, dugu estatuko diru-sarrera bermatzeko errentarik onenetako bat, edo onena, beraz hor eraginkorra gara, eta ez horren beste etxe bizitzaren alorrean. Eta babesi dagokienez. Ez gara horren eraginkorrak ere, baina hor badago xehetasun bat. Eraginkorrak gara babes beharrak oso handiak direnean. Adibidez, isolamendu egoeretan, egoera benetan gogorretan, babesik ez dagoenean, hor bai, gai gara hor eragiteko eta egoera hobetzeko. Eta emaitzak ikus ditzagun beste begirada batetik, behar da binarioago den ikuspegi batetik, enplegua langabezia. Hor, eraginkorrak izan gara, hasieran 58 ziren lanean zeudenak eta 225 dira bukaeran, 229 ziren lanik gabe zeudenak eta bukaeran 84. Hau da, baimena zuten pertsonetatik 72,8 lortu du enplegu bat prozesuan zehar, eta iruditzen zait hori eraginkorra izatea dela eta balioa duela. Eta baimenik ez zuten haiek, prozesu haietan, pasatu gara 82 pertsonatik 50. Hau da, pertsonen 45% lortu du. Eta beraz, enplegua lortzeko aukeretara hurbildu dira, baimena lortu dutelako. Tira, hemen ikusten ditugu zenbat oztopo, zenbat zailtasun zituzten, eta hori egin dugu erkatu langabezia eta lanean dauden pertsonen zenbakiekin. Enplegua zuten pertsonek bazituzten batez beste 6,3 muga edo oztopo, jaitsi ditugu 3,3ra. Enplegurik gabe zeudenak aldaketa txikiagoa izan da, 6,8tik 6ra jaitsi da. Eta baimenik gabe zeuden pertsonek 8,3 oztopo zituzten eta 7,8ra jaitsi dira. Kasu guztietan hobetu dugu enplegagarritasuna. Horregatik esaten dugu proiektu honek funtzionatu egiten duela eta enplegagarritasuna hobetzen dutela. Lan merkatura sartzen direnek neurri handiagoan murrizten dituzte lortzen ez dutenen aldean konparatuta oztopo horiek, ezta? Eta iruditzen zait hau dela hitzaldi honetarako itxiera egokiena. Hau da, honek berresten du gure ikuspegia. Dimensio askotako akonpainamendua behar dala pertsonen egoera enpleguaren aurrean hobetzeko. Esaten genizuena, marku teoriko batetik abiatu ginen, denbora asko behar izan genuen hori garatzeko, eta reformulatuz joan gara, emaitzek lortzen genituen heinean, eta ikusi duguna da praktikaren bitartez emaitzak hor ditugula, eta berretsi egin dugu hori horrela dela, eta bide honekoa zela. Hauxe da bidea, beraz, hementxe utziko dut. Eskerrik asko, Álvaro. Andamos un poco justicos. Denboraz nahiko justu gabiltza, beraz ongi iruditzen zaizu esperientzia batzuk entzungo ditugu. Eta gero, galderarik baldin badago edo, bai, irribarre egin dut, baina irribarre zen hor bota daiteke
hemendik. Beraz, Uxue Artetxe eta abarrek gero izango dute hitz egiteko tartea, beraz, beharrezko izango balitz, emango diogu mikrofonoa Alvarori, bere ondorioak ezagutu nahi izango balitu norbaitek.